Kaixo egunon, bosgarren atasaren ebidentzien bideoa da hurrengoa. Oinarrizko ezagutzari dagokionean, irisgarritasuna bermatzeko oinarrizko ezagutzen bideoari azpitituluak jarri dizkiogu. Horrela, entzumen arazoak dituzten ikasleek edo ulermen arazoak dituzten ikasleek azpitituluak irakurri ahal izango dituzte. Azpititulu hauek bideoaren azpian Kaixo. Ionbianen azken ikusteko bertsioa SD-an nola flasheatu ikasiko du. jarri ditu. Lehenik eta behin, Ionbianen azken bertsioa jetxi. Azpititulu hauek bideoaren luzera osoan jarri ditu. Sakontza edukiari dagokionean, Canvan sortu genuen infografiari testu alternatiboa txertatu dio. Infografia horietan IOM 2040 hardwarearen esplikazio bat txertatu dugu IOM 2040 agertzen den diapositiba guztietan. Testu alternatibo honek ikuspen arazoak dituzten ikasleak aurkezpena entzuten ari diren bitartean, irudiak entzuteko aukera emango die software egokiarekin ikusten badute aurkezpena. Azkenik, 5B atasan, ikasleen, kasu honetan, 25 ikasleen edukiaren ikustatze maila aztertu du. Horretarako, 25 ikasle hauen datuak kalkulu orri batetara pasa, tarteko legatz balioa kalkulatu kalkulu orri batekin, eta Locker Studio erremintarekin informe bat egin du. Informe horrek emaitza esanguratsu batzuk eman dizkigu. Tarteko legatza 3 balioan daukagu, eta hortik desbiderazio txiki bat jarri, 3koa, eta guk taldea 2 zatitan banatu dugu. 6 ikustaldi egin dituztenak talde batean, eta 10 ikustalditik gora egin dituztenak beste talde batean. Taldekatze hau, Google Locker Studiok eman digun informearen arabera egin du. 2 erritmotako ikasleak dauzkagu beraz, gure ikasgelan. Erritmo makalxeagoa duten ikasleak edo ikustapen gehiago behar izan dituzten ikasleei edukia eraldatzea erabaki dugu. Hortarako, bideo edukiaren gomendioak aurkitu ditugu sarean, eta gomendioak 5-10 minutuko bideoak egitea da, eta bideoak interaktiboak izan daitezen bermatzea baita ere. Beraz, gure azken ondorioa, gure bideo edukian aldaketa hauek egitea izango da. Bideoa 10 minutu baino motzago diren 2 bideotan banatuko da, eta bideoak edeputzen txertatuko dira, bakoitzari 10 galderako galdetegi interaktiko bat jarriaz. Eskerrik asko.